Potxe eta lotx, bai esan. Kaixo lagunok! Ongi etorri, ondo pasatzeko prest? Bai, zu? Bai! Lozu? Bai! Hau da, Potxe eta lotx, bai esan. Bideopodcasta. Ondo pasatzeko. Hori da, eta bueno, dakizuen bezala, bideopodcast honetan, lanbide desberdinen inguruan hitz egingo dugu. Eta horretarako Euskal Herriko langile desberdinak gonbidatuko ditugu gure etxera. Hori da, eta horrela, jakingo ditugu, haien historioak, pasadizoak, anedotak, sekretuak, denetik. Eta gainera, gaurkoan programa berezi izango dugu. Lotx, Zer? gaurko programa berezi izango... Berezia, bai! Lotx, programa guztia dira bereziak. Baina gaurkoa bereziki berezia. Bereziagoa, Bai, beraz. bai, Zer ondo. gonbidatu berezi bat izango dugulako. Bueno, bi gonbidatu berezi. Gonbidatu langilea eta beste gonbidatu bat. Oso ondo, ze ongi. Bueno. Vale, ja serio. Goazen astera, Hasegin behar dugu. Ia asmatzen duzuen gaur norekin egongo garen. Adi, gaurkoan lanbide garai edo altu baten inguruan hitz egingo dugu. Txoriek egan egiten duten altueran lan egiten dute. Ia laino artean. Gidariak dira, baina ez dituzte laur gurpildun autoak erabiltzen. Oso ondo. Itsasoak zeharkatzen dituzte, baina ez dute urik ukitzen. Karreri jartzen dute, baina ez dira atletak. Oraindik naiz, Lotx. Bai, zuzara. Oraindik naiz, Oraindik ez duzu asmatu, bueno, kaskoa dute, aurikularrak, mikrofonoa, volantea raro bat, eta botoi pila bat parean. Bi hegal dituzte, eurek darabiltzaten garraio bideek. Bai. Igarri da, bueno, ja, argi dago, ez da? Bai. Argi dago. Gaurkoan, pilotuak! Telefonoa? Estopi! Txaron. Hartu! Lotx! Potxe eta lotx, bai esan? Bai? Hemen zaudela ja, oso ondo. Jorge. Irekiko dugu. Ireki, oraintxe. Aurrera! Kaixo, Jorge, ongi etorri! Jorge, zer moduz? Ondo, hainik ere eskua, iristen aizen, Bueno, Jorge, ze horea, pilotu bat hemen? Pilotu batekin! Wow! Pilotu batekin, hemen. Bai, ze ondo. Jorge, badaukagu hemen guk aurkezpen bat prestatuta, ia zerbait asmatu dugun, bale? Bota. Begira. Jorge Merino Oñatiarra. Ondo? Bai. Garraio bideak maite ditu, kotxeak, bizikletak, hegazkinak. Baina azken honetan montatu zenetik hegazkinean, txokolatea baino nahiago duela esan du. Ausarta gaurko gure gonbidatua. Aupa, Jorge! Jorge! Ze ona, Jorge. Bueno, ze ondo eta ze pozik. Hemen novela. Hemen zauzela, klaro, noski. Ze ona, asmatu dugu aurkezpena? Bai. Kotxe zalea, kotxea, bizikletia, abioia, bai. Bai. Jorge, galdera bat. Bota. Oso garrantzitsua. Nondik datorkizu pilotua izateko desioa edo greina? Zinitzen ordenarian jolasten txikitan. Ordenadorean? Oi? Ordenarian zinitzen jolasten. Bai. Eta sartu xaten horre gusanioa gero inen aparkau. Bai. Eta aita zizan, igual zatik ez da zuten lizentzia tara, ez dakize. Eta ziren nian trein hemen. Bai. Eta horregatik? Bai. Wow! Horregatik eta zuen lizentzia. Bideojokotan jolasten zenuelako. Bai, horra zinitzenako. Eta ze jolasten zenuen, zu pilotua zinela? Bai. Ai, ama hori. Eta non zabitzateratzen lizentzia? Oin nabil Pamplonako eskolan. Zairuñako eskola bate. Aizu, gainera gogoratzen naiz ni, Donostiako Kutxa Espazion, akordatzen zarete horrekin? Kutxa Espazion. Zegoen alako simulagailu bat. Bai? Odutu zuen horrela, vum, eta ematen zuen zebiltzala egazkin batean, bai, hori kontatzen dizuet, anedota bezala jakiteko. Anedota, oso ona. Beraz hori, bideojokutatik oso da. Bideojokutatik. Hortik. Aitak pikauta. Eta aitak pikauta, eraginda. Oso ondo. Eta Jorge, zein da pilotua izatearen alde polit bat?
Politia, joa, Bai. gutzun biztak. Bistak, karo, hor goian, ez da? Ikusten duzu dana. Da ikusten duzu dana, Anseaz goixan, ega iziten, Bai. eta beketan duzu alde batera besta da gotzuk kiston biztak. Hori da, gotzun honena, eta libertadia. Eta Askatasuna. askatasuna, zer da. Hau goxa askatasuna hau. Bai, Hona eh? zaneke, pilti baten bai, bastante. Ze, no, egia da. Bueno, ni galdera igual Bai. aparte, baina, Esan. claro, kotxean baldin bazoaz, edo kamioen edo autobusean, claro, jarraitu behar duzu karretera. Bai. Ez da, jarraitu behar Bai. duzu errepidea. Bai? Egia Baina, da. noski, baina, igotzen zarenean zerurontz, claro, ez dago karreterarik edo badago. Badauz. Badago, esklusiba. Badaude, esklusiba. Zeruan errepideak daude. Badauz, a ver, explico engotetuela, Bai. azkar. Dauz bi modalidade gazitekuak. Bai. UFR eta IFR. Ufa. UFR eta Eta IFR, IFR. a ver, UFR. Eta IFR da GPS-ekin eta horretako karreterak. Ah, Eta gero dau UFR da handik itxen dutena, dala, bai. ahojo. begiarekin, horrela pizka bat. Noia begixakin. Bai. Bai, noia mapa batekin, de carreteras, guia Michelinekin, Bai. spam. Eta hortako dana markauta, non familia zen. Bai? Bai, ni bai. Otso. Nirea da ojo, Bai, osea, begira. usus. Baina bestiak, ikusten zunak zu normalian zeruan, Bai. horretaz karretera dauz. Bai? Bai. Eta semaforoak ere bai? Ez. Ondo ezka ez tia jau horrek. Horrenik ez dira. Hori gustatu zaiten, ze Horrek hora. ondo ez tia jau. Imagintzu zebra bidekin eta, joe. Bale. Joe, hau ez nekien, oso Bai. polita da, Dale. Eta Jorge, pilotua izateko eduki behar diren hiru ezaugarri edo eduki behar ez direnak, adibidez, beldurra, ez? Edo- Bigura, erregitza esan da, nik aziretan, Bai. arte nostanian irakasleak volantia, adarra moguan, Bai, adarra. dago bi, horreti da adarra. Bale. Etxen nostanian, pum, gora, hola izan atzea izan denean, izan igo. Bai. Atzera igo. Eta aurrera bera. Eta Eta aurrera aurrera bajau. bera, bai? Bai, Begira. Eta etxen nostanian beak hartu, abia jartezan holan, Oi. izan, eta bai txizten tripen boi gora eta bera. Bai, Bai, hori bai. Ze sensazio, ez da? Bai, Orduan Bildur bildurra. buska baten, gero ja ikasi otoritzen. Ja, Eta gero besta kontratzen. goza, esakorrexak, ikasi miuzu. Ikasi, mida Bai, asko. ikasi. Teoria irakurri asko. Bai. Ja. Behatzi esamin dauz. Behatzi? Bederatzi? Behatzi esamin. Eta, Behatzi esamin, liburu asko Ni irakurri etzaiba bide. asko gustatzen ikastea. guri azterketa bat egitea kostatu egiten zaigu, ba, imaginatu, bederatzi. Eta Behatzi. ze gehiago egin behar da pilotua izateko? Ba, emiuzu egaz, obviamente. Egaz, laguno, pilotu izateko, Egaz egaz. inbida. egin behar da. Beratzi azterketa eta gero egaz. Hogeta amaost ordu irakasleakin, 25 ordu. eta 10 bakarrik minimo. Eta, Jorge, gauza bat esango dizut, 35 ordu ez zait iruditzen asko. Nire ibez. Ja. Bai. Bakarrik ibiltzeko gero, ez da? Bakarrik ibiltzeko. Da, 10 ordu horrek dia, esaminen aurretik. 10 ordu horrek bakarrik emiuzu, esaminera fateko. Bai. Zergetara aurkezteko. Bai, emiuzu... Ja. Pau. Bai, emiuzu 10 ordu horrek bakarrik bintzet. Wow. Bai, a ber, bai. Bai, a ber, bai, hor laburbiltzen da guztia. Bai. Ez da la samurra, ez da? Eta oso garestia da. A Ez ber, ezatzen bat, baina bueno. garestitxoa. Garestitxoa da. Bai. Kapritxo bada. Bai. Bai, Baina, bueno, gero hor daukazu, ez da? Bai. Gero txangoak egiteko edo zer egingo duzu gero? Hobi. Hobi. Txangoak ni egazkinekin. Baina lotx imaginatu, Juan Bargarela, gazteizera, aktuatzera. Noski, eta Jorge, torriko zaigu bila. Hori da, eta egazkinez hor. Gora da bera. Hori sekulako izango litzateke, Daukazu anekdotaren bat horrela kontatu daitekena hemen Egazkinekin, Egazkinekin. bai dago egazkinekin. kontatu bat. Bai! Hori Hori entzutea nahi dugu. kontatu, esklusiba! Esklusiba. Esklusiba. Ba, fanitzen Logroñoko aeroportura, Bai. eta kontrolian bueltan, kriston bronkia botan ostan tipiak, ze enukan egazkinean dokumentazioa. Bai. Papelak. Ara. Bai, eta horrek, irizan irakasle diar da, esan doztone gire kontrolekuak hau. Eta esan doztan beak, baina zu kotxean papelak gainen eroten dozu edo ez.
Eta zu bai. Ez kotxe papera jaten guanteran. Bai. Eta horren egazkinekoa. Horren egazkinean ezagoztan iguala dela. Jaten dira guanteran. Eta horrek ez dut eskatu behar papelak ezetako. Eta gero pasau nintzen kontrola. Bueno, eskerrak. Urten nintzen, salbo urten nintzen. Emakume horri mezu bat. Mezu bat. Azkenean pasatu zuen kontrola. Hori da, Eta listo. Venga. Hori da, gero gaztatu bako. Nintzen konfundu, nintzen aeroportuan, eta... Egazkinarekin? Bai. Bai? Bai. Claro, eske hori ezin da pasa. Claro, a ver, hemen da. Claro, ezingo da, ez da? Noski. Hori, Eta kotxean, bai. kontroladorea esan duzu, eta zer da kontroladorea? Kontrola pasatzen zuzeazen aeroportu, agaldi bat hartzera, Bai. pasatzen zera arko batetik, Bai. da hori, harrakotzen ura, ez dakiz kutxillu, labana, ez dakize. Iten duelako pipi, ez da? bai. Claro, Ah, horrek esan zizun paperana. Ja. Claro. Ja. Galdera. Bota. Galdera espezifikoak. Hori da, Bota. espezifikoak. Hori da, txoriek zuk adina altu egiten dute egan? Ada, zure altuera beste egiten dute egan, edo zuk gehiago? Ni gorau. Bai? Bai, ni gorau. Txorizak behian izten dut. Bai? Bai. Zenbat igo zaitezke? Zenbat metro badak izu esaten? 3.000 metro? Bai. Hori da Wow. asko. Bai, ni 3.000 metro. Wow. Eta nik beste galdera bat. Bota. Ogora zoazenean, claro, autoan, Bai. egiten dira euliak Bai. itxatxe. Bai. Ez da? Claro, gazkinekin txoriekin pasatzen da? Pasauleke. Bai! Pasauleke txorixa jotia. Bai. Eta kasu hortan, hile egiten dira? Txorie bai. Baina hor, kristalean pegatuta gelditzen zaizkizu? Ez. Odola geturek edo markauta krista. Bueno, mezu bat Euskal Herriko txoriei. Mesedez. Ez pasatu Hegazkinak dauden daudenean. lekutik. Hori da. Hori da. Oso garrantzitsua da. Bestela, Noski. hile ingo zarete. Hori da. Ta ezin da. Ezin da. Vale? Venga, ya está. Enteratu dira. Horrek ez nobin. Bai. Hori da. Jorge, eta zer daukazu, volantea, ez da? Esan duzu, volantea, eta gero botoi pila bat. Bai, botoiak badako. Aurrera, gehiago, badauzkazu botoiak azkarra joateko edo polikiago, ez? Bai, botoia ez da azeleradoria, azkenean. Bai, oza, egiten zu horrela, Bai, aurra eskarrau, eta egiten zu bai. poleki xau. Ze kuriazua izu! Eta gurpili gabe. Eta gurpili gabe. Eta ze azkar, ez da? Ze veloziadea handiak hartzen ditu, abiadura, ez? Bai, azkarra da. Bai. Eta zergati daude hainbeste botoi. Eta hainbeste, nola da hau, orratzak, eta hainbeste, zer da hori guztia? Ba, botoiak eta dauz dana bikoiztuta, zoze pasatzen bada baten. Bikoiztut, Bai. planak daude. Bai, hola esateko, plan B mugan dau, bai. Begira. Ba hori garrantzitsua da, ze bestela Bai, zer gertatzen da. bada. Bestela, claro, errepidean geratu zaitezke. Baina, claro, zeruan ezin zaitezke geratu. Ja, egia da. Bestela, pum! Ba. Bera zoaz, ez Eta da? batzak eta dia dana, Bai. ba, motorra, gasolinia, Eta gauzak. informazioa. Bai, ematen informazioa. da. Eta botoia dauz hori bikoiztuta dana. Mira. Bikoiztuta, baina zuk guztiak ulertzen dituzu? Nerian bai. bai. Nire gaziniko bai. Guztiak bai? ulertzen dira? Bai. Wow. Hori, Hori, jakintza asko da, azerketa bakoitza da botoi bat. Segurazki, ez da? Claro, Egia da. bakoitza zeren inguruan. Egia da. Jorge, eta jartzen dituzu kaskoak esan Bai. duzu, ez da? Hori zetarako da, kaskoak? Hori da, Fatema zara baten batekin, beakin behar baiteko, ze azken zaratia dau. Bai? Bai, zaratia dau. Ez dago insonorizatua. Ez. Eta Eta gero baitea da, iteko berba kontrolakin. Torriekin. Torria. Eta hori zer da torria? Ba, torria da, ba, pertsona badabor, eta jindotu beak esan, jindotu torri zau, despega o aterri zau torri dana. Eta hori da, telefono baten mogan ez da, zenbaki bat, Bai? eta bai jindotu bakarri berba horrekin, pertsonarekin. Bai? Adibidez, zuk arazo bat izango bazenu hegazkinean, Bai. pertsona horri deitzen diozu? Bai. Aizu! Gozea daukat! Eta berak erantzun Ez dut ekartzen bukadioa. Ez duzu ekartzen. Jorge, baina. Hori azafatak. Orduan ez Azafatuek. izaitezke jaikizu egun poli baten eta esan, ba, aizkorrira joatea bezala. Gaur 12 aizkorrira noa. Ezin duzu hori egin hegazkinan egin? Bai. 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 Baina, abisatu behar diozu kontrolekoari, Hori da. egaz egin behar duzu. Bai, dana. Eta bestela zer gerta daiteke, Ezin jozu urten. Eta A ver. zergatik? Txoke igualo.
Bai, Txoke beste gazkin batekin. Bai, beste gazkin batekin, Claro, txoke. jakin behar dute. Nun zauzen eta dana jakin behar, Ba, hori oso arriskutsua da. Oso arriskutsua da. Uau, ze ona. Claro, horregatik. Zuk asko bidaiatzen duzu ez da, Jorge. Bueno, inot ene viaje batzuk. Bai, ez da. Inot. Wow. Eta ni beste galdera badaukat. Jorge. Bota. Esan. Hegazkin barruan inoiz beldurtu zara asko. Ba, hori zegin ez da nien irakasleak abrakin gora, hor, Bai. Bai, estela ez. Eta zer da gerta daitekeen Burutik- txarrena edo. hori da. Zan nahi dut. Zoa zementa, bai! Ai! Txarrena, motora gelditu. Eta zer gertatzen da, zer egiten duzu, kasu hortan? Ba, intento arrankatzen, eta ezimozu arrankau, ba, zele bat topau. Zelai bat. Eta zelera fan. Emergentzia kasutan zelai bat topatu. Zer da hobeto, zelaian edo itxasoan jaustea? Zelaixan. Zelaian. Zelaian ez da? Zelaian. Baina hor tentsioa hemen ez da? Bai. Tentsio puntu bat egoten da. Uau, ze beldur. Ba, zuri ez zaizu Ze gertatu. ausarta. Ondo genez. Ze Eta ez ausarta. gertatzeko, Espero ez pasaitera. Hori. Bueno, Jorge. Bueno. Bueno, jolastxo bat egingo dugu. Vale, bazen Oso gauza jolasekin. interesgarriak esan dituzu, eta orain ordu, joko bat egingo dugu. Hori da egiteko. Hori da. Bega, guk hiri desberdinak deskribatuko ditugu, eta Bai. zuk asmatu behar duzu, bueno, zuk eta etxeko guztiek, Hori da, hemen. asmatu behar duzue, ze hiri den. Hori da, hemen guztio batera, elkarlanean, Lan. elkarrekin, talde lanean, Lanean, sustatzeko. hori. Horretarako daude, potx eta lotx. Hori da. Oso ondo. Bueno, Venga, ba, potxa orduan. zizu. Venga, adibidez, Lehenengoa, bai. Euskal Herrian dago. Bai, Itxasoa du. bai. Elegantea da. Adonosti. Oso ondo! Hori Venga, ondo, Jorge, hori bigarrena. ondo. Bota. Hau hiri bat da, Europakoa, Europakoa. burdinezko torre berezi bat du, hola, altua, eta frantsesez hitz egiten da. Paris. Paris! Venga, beste bat. Betu nire Euskal Herriko beste bat. Venga. Euskal Herrian dago. Hiria da. Lorez egindako txakurra handi bat du. Museo baten ondoan. Zein da? Bilbo. Bilbo! Eta, bueno, azkena. Azkena. Venga, hau da herrialde bat, Europatik oso urrun, eta kanguruak bertan bizi dira. Herrialdea, ez da hiri bat, Australia. Bai! Oso ondo. Oso ondo. Bueno, Oso Jorge ondo, Solagarri. Jorge. Aitzot, Ui, trin! Entzuten duzu? Bai, telefono, Trin! bai. Telefono. Ai, Zia zoratuta dago, gure telefona. Potxetan lotx. Bai esan. Bai, lotx Nor da? izaskun da. Ah, bale. Esango dugu pasatzeko. Ireki, Noski, ireki. nik irekiko dut. Ireki. Pi! Aurrera! Kaixo! Izaskun! Kaixo! Lotz, zer ondo duzu? Etxea Ai, ama. desmontatzen ari naiz. Hau sustua, Lotz. Kaixo, Jorge, zer moduz? Ondo, bai. Nire bai, oso interesgarria gaurko saioa. Bai, Bai, ez ez da. da. Oso interesgarria, bai. Eta oso saia pilotu izatea ere, bai. Eta karneta tareta ere, bai. Mira, niri kotxeko ateratzea kostazitzaidan. Bai, Ba, ez da. pentsa gazkinekoa. Behatzi. Nik Ba, pentsa. kotxeko karneta atara nuen laugarrenean. Esan egingo dugu, eta ez da ezer gertatzen. Bai, Euskal gertatzen Herriaren dako ezer. beste mesua. Zorionak Izaskun! Eskerrik asko! Ez da ezer gertatzen, laugarrenean! Punta pelota! Izaskunek lau azterketa eta Jorgek behatzi. Behatzi, ya Pentsa, ez da. Oso ondo, bai, beraz mezu hori da, ez da zer Hori gertatzen. da. Laugarrenean, mosgarrenean, ala zigarrenean altetetza Ora, gati. igual Hori da. Izaskunek atorako luke gazkina dena, 18garrenean. Baina oso ondo da. Bai, Oso. segurazki, bai, 18garrenean, hori da. Bueno. Jorge, nik astero ekartzen ditut Euskal Herriko aurren galdera. Gure gonbidatuari egiten dizkie galdera. Eta zure ekarri dizut bat, nola ez? Entzun nahi duzu? Oso interesgarria da gaurko galdera. Ah, bai? Bai, nire ere interes berezi bat piztu dit. Piztu Galderak. dizu? Bai, piztu dit, pixka bat. Ah, Begira, venga. entzun egingo dugu. Kaixo, ninaz Markel, eta nik Irai, eta gure galdera da, zer gertatzen da hegazkin batek odei bat zeharkatzen duenean? Agur! Agur! Ba, oso galdera interesgarria, egia da. Egia da. Zer ikusten da odei bat zeharkatzen dugunean? Zer ikusten duzu pilotuek? Ba, gaiza esaten motut, ez da ezer ikusten. Ezer. Zurixa. Ze decepzioa. Zurixa. Egia. Behelainua izango balitz Bai, bezala. berdin. Ene. Eta gazia jaten da mobiu. Bai? Bai. Gehiago mobitzen da Turbulentzia. odei Bai, barruan. bai. Hori da turbulentzia bat? Bai. Ah, bai. Hor da- Gau, aize diferentia dau,
zuzua zaize baten, eta zarte zenean lainuan, Bai. beste aize bat moguan, eta ordan egin da bida gora eta bera. Hegazkinan zoazetenean. Ai, zuzaratu nitzegita oso zaila batzuetan. Hegazkinan zoaztenean, eta turbulentziak azten baldin badira, badakizu dela, odei bat, zeharkatzen ari zaretelako. Egunero ikasten da zerbait, gaur Jorgerekin ere bai. Bai, egia da, Jorge. Bai, turbulentziako sarriskutsua dira. Haitzu, eta beste aldera bat. Sarriskutsua da. Bai, Dauz laino diferentiak eta batzuk egiten duzu ebitau. Ikusten duzu goran, tipo algodon gora faten, hori da laino bat esartu. Txarra. Oso txarra, oso Zer txarra. da? Hori da ekaitza eta mugitzen da bioia gora eta bera. Bai. Eta ni gai, beste galdera bat guruzeterai. Bai. Eta odeiaren kolorearen arabera ere arriskutsuagoa da edo ez? Edo berdin du koloreak. Zu gisak gutxi du, eta grisa da esartu. Txarragoa. Ba, kontuz, Beitu. mezu bat Euskal Herriko aurrendako. Ez Ez, sartu odei odei ilunetan. ilunetan. Hori da. Hori da, izango litzatekena autoan kurba itxi bat, ez Claro, adibidez. Adibidez. Oso alderaketa ona. Ze ona, ze, bai. Bai, Oso ondo. badakizu, hau jarri dut, divertigarriagoa egiteko idaztea. Jarri du potxe globo bat, Hori da. entzuten ari zareten ontzat, jarri du globo Bai, bat globo bat jarri boligrafo du. gainean. Hori da, Hori da. azterketetarako eta ikasteko. Sorte ona emateko. Sorte ona emateko. Zein da gaurko bizita berezia? Bai, gaur Oso oso interesatuta nago horrekin Bizita ere bai. entzun duzu hori. Hori ere entzun dut, baina esan dut ba, ni ez izango, ba, ez dakit ba, beste Beitu, norbait izatzko, izango da. trin! Justu. Biru, Trin! Trin! Trin. Bai, potxe eta lotx, bai esan. A ver. Nor da? Ai, lotx! Eldu da. Bai. Bizita Eldu da, berezia! Bizita Bai, berezia. bai. Hori da, zebizaun, ez Ez da da, tot. ez da zebizaun gaur, Ta ez da nor zara? Bai! Bai! Gartxot pilotua da! Bai, zakun! Nire nobilua. Bueno, Bai. izazku ba joan zaitez, eh? Ani, Bai, lideratu gartxotekin. Ez. Bueno, ba, gero gongo laiz berarekin. Oso Hori da, ondo. a ber, Hala, ireki. aito izazu. A ber, tri... Aurrera! Gartxo! Ze sorpresa! Ze ondo! Oso ondo. Hegazkinez etorri zara? Egazkin ez dara naiz, noski. Wow. Nire pilotu naiz, Jorge. Oso ondo. Bai, Posten argian naiz. ikusten da. Bai, garten da. Ze ikusten da? Pilotu naiz. Pilotua, bai! Pilotua. Pilotua delako gartxot. Bueno, zer egin behar dugu gaurkoan? Gaurkoan abestu. Txo- Claro, ez que normalean etortzen da Xabizau. Bai. Baina gaur etorri zara zu, eta orduan guk azalduko dizugu zer Hori, egingo ez dugu. da- Bai, salduta. txoiez, erantzun gaiu automatikoan dago, Aha. Bai. Vale, egaldia. Egaldia. Egaldia zer da? Bai, egaldia da abestia. abestia. Ah, kanta. Bideoklitekoa. Bideoklitekoa, vale. hori Nire badakizu. kanta, bai. Hori da. Hori badakizu. Ados hori da. Vale. Eskerrik asko, Xabizaun. Eskerrik asko. Claro, emetzu bada, ez da erantzuten. Ah, Vale. vale. Listo, Bueno. egaldia egin behar dugu. Egaldia. Bai. Hori da. Zatika? Zatika Zatika. esan du, nire zatia bera. Jorge Bai. esan du zatika. Zatika. Orduan, zatika egin behar da. Jorge, gustatzen bazaizu, gero zuz, bidatzen zoazenean jarri dezakezu, gure Kantua. abestia. Hori da. Bai, ez da? Oso polita Ze izango ideia ona. litzateke, nori? Pilotuen bertutea ez da, ondo abestea ez da. Fiturin. Ez da importantiena. Ez da. Fiturin pilotuak potxetalotx. Hori da, goaz ere. Ondo. Venga. Aurrera, hortik Ni azten naiz, da. ni naiz. Baina hori, ensaiatu Zer. egin behar da, Entsaioa. ensaiatu egin behar dugu, goazen Bravo, gorago ekaitzak. ekaitzak. Hori da, Jorge, zu hola. Entxatu egin behar dugu, bai? Pultsua, hori da, pultsua. La, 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 hori da. la, la. Hori da, ba, bita hiru, Goazen gorago ekaitzak, arrap aurretik azpian, tximista trumoi artetik, esperantzaren izpian, atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre guztia. Eguzkia. Aize polita Ea, lot. maiera. Eta zaizu oso polita zorionak, Barra egiten Oso ondo ni dugu. pozik. Bai, ondo pasatzen dugu. Bueno, ondo egin dugu, etxean ondo egin duzue? Bai. Ondo egin duzue. Bai. Listo, Listo, bai. Listo, orduan, kantatuko benetan dugu hasiko txandaka. gara. Vale, ni hasiko naiz. Zu hasiko zara. Oso. Guazen, aurrera, hortik, Vale, oso tonua. Venga. Aurrera joaten ausartu, ezin liteke bestelan. Mundu dena zeharkatuz, txori azkarrenen eran.
jakin nahi baldin baduzu, askatasunean zer dan. Besoa zabalitzazu, ta egin dezagunegan. Goazen gorago ekaitzak, harrapa horretik azpian. Tximista trumoi artetik, esperantzaren izpia. Atzean utzi ondoren, turbulentzia guztia laino gabeko zeruan argi datorre eguzkia, eguzkia. Oso ondo! Ze ondo, Jorge! Oso ondo. Agian pilotutasuna utzi eta... Eta musika abeslari bai, sartzera, hori da. Hori gauza, lagunok, listo, amaitu da, Amaitu da. Horrela, Gartxot. aukerriko da. Bai, eskerrik asko bisitagatik. Mila esker etortzagatik, Ze Gartxot. bisita berezia. Urrengora arte, Gartxot, Hori da. ikuskizunetan egongo gara. Hori da, Ados. ikusiko gara. Ta mila esker Jorgeri ere bai. Eskerrik asko, berdin. Jorge mila esker etortzeagatik gure Salo, ba. gara. Aupa, Jorge! Eskerrik asko, Jorge, bihotzetik. Bueno, eta mi esker ere bai, etxean zaudeten guztioi. Hori da. Ikusentzuten. Ikusentzuten, EITB podcasten, beti bezala. Eta gogoratu gure sare sozialak. Potxet, arroba, abildua. abildua, potxetalotx. Hori da, abildua, potxetalotx. Egongo gara, mutxu Urrengo bat. aster arte. Aio, EITB podcast. Aio. Agur. Aio. Potxetalotx, bai esan.